Eguzki sistemako 5. planeta dugu Jupiter. Baldakizkizu 8 datu hauek. Eguzkia baino 1000 aldiz txikiagoa bada ere, eguzki sistemako planetarik handiena da Jupiter, eta beste planeta guztiak batuta baino 2 aldiz masiboagoa da. Batez ere hidrogenoz eta helioz osatua dago, baina nukleo solido bat duela uste dugu. Teleskopiotik lehen aldiz behatu zenean, ekaitz handi bat zegoela ikusi zen. Ekaitz horrek 350 urte daramatza bertan. Orban gorri handia deitzen dugun antizikloia da, lurra baino 2 aldiz zabalagoa. Ilargia eta artizarraren ostean gauez zeruan dagoen objekturik distiratsuena da. Jupiter da bere baitan azkarren biratzen duen planeta, 10 orduan behin ematen baitu bira bat. Horregatik bere forma ez da guztiz esferikoa. Jupiterrek 80 ilargi ezakun ditu, hoietatik 4 Galileo Galileik 1610ean aurkitutako Io, Europa, Ganimedes eta Kalisto. 1969ean Voyager espazio-ontziak aurkitu zuen Jupiterrek eraztunak ere bazituela, naiz eta Saturnorenak baino askoz finagoak diren. Jupiter izena latinetik dator, aintzinako Erromako jainko nagusia zen, eta Jous eta Pater hitzen baturatik dator, zeruko aita.